Apa de noi de pro de achisketan, eta bueno, hemen gera hileroko bazkide sosketan, galko apiska berando hau izan da ze guzti zahaztu zitzen lehionetako aitea, eta bueno, eskerrak amendik Jon Zazpi Euskaldunari abisatzeatik aztuta dela, eta bueno, beti bezala sosketa engo dugu, gogoratzen dizuegu bazkietza sistemak ba, bueno, urtean 10 euro ordaindu eta hainbat abantaila dituela, ba, adibidez hilero urtebetean zehar hilero jolas baten zozketan sartzeko edo baita ere ba, adibidez Minecraft zerbitzarian abantailak dituzu VIP izaera izanik. Ta bueno, besterik gabe jolasa zozketari dagokionez zen zozketa egiten da bazkide guztien artean eta bueno, irabazleari jolasen zerrenda bat pasatzen zaio. Eta gustokoren bat badun mau zerrenda horretan, perfecto esan, eta benetza da jolasak. Jolasa beti ordenagailurako izaten dira. Ez badu topatzen gustokorik, ba, nahikoa du aurkitza jolas bat 20 euro arteraino den balio duena, kei horrietako jolasak balio dute baita ere. Eta, ba bueno, esan iten digu jolas hori eta arazorik ez daukago jolas hori bidaltzeko. Eta, bueno, abesterik gabe ionetakoari ekingo diogu, otzaiekoari. Eta, ba bueno, ea sorteko honen opera dizuet guztioi eta ea norden irabazlea. Ba, eta 17. bazkidea da irabazlea, hemendik zorionak opa dizugu, zurekin jarreko gara kontaktuan ba, zerrenda bialdu eta nahi dezun jolasa aukera dezazun. Eta ba, besterik gabe, hemen uzten deu. Eta hurrengoian ikusiko geha. Ale ba, aio.